Seré yo quien dé las clases de ahora en adelante. Mesedez. A partir de ahora se impartirán las clases en castellano y no en euskera. Maixu, ez zaitez joan, euskara ikasten jarraitu nahi dugu. Egon lasai. ¡Márchese, profesor! Ezin duzu egin! ¡Siéntese, Lepona! Márchese, profesor. He dicho que se marche. Zurekin hasi gara euskara erabiltzen, eta honek duen garrantzia baloratzen. Siéntese, Lepona. Es que no me oye. Siéntese. Arrazoi dauka. Zurekin hasi ginen gure ideiak euskaraz defendatzen. Nik ere euskaraz ikasi nahi dut. No digas tonterías. Ez dira txorakeriak, nik euskaraz lan egin nahi dut. Kirola ere euskaraz egin nahi dut. Eta nire beldurrak adierazi. Neska lagunarekin ere euskaraz egin nahi dut. Jolastu! Amestu! Bidaiatu. Siéntense. Eta medikuarenean ere euskaraz. Dantzatu. Siéntense. Eta eztabaidatzeko. Eta elkarria da jotzeko, Ala bedi gaztea. Ala bedi.